Kaixo, gu Ekaitz eta Telmo gara. Eta gaur Ama Karmenen natiak egingo ditugu. Ama Karmenen natiak egiteko sariak dira: litro bat esne, 6 arrautz, 6 galleta, 200 gramo azukre, miarkada bat maizena, 2 kanela eskerramak eta kanela birrindu. Natiak egiteko gauzak hauek dira: bota esnea eta itxiko dugu pixkat geroko. Gero, 2 gramo kanela botako ditugu. Falta den esnea, arrautzen, zigorringoa, azukrea eta maizena ontzi sekon batera botako dugu. Eta nahastu egingo dugu. Esnea berotu denean kanela gogorea hartu dugu. Eta orduan kanela kenduko dugu eta aurrekoarekin nahastuko dugu. Ondo nahastu ondoren, berotzen jarriko dugu. Berotu ala, lohitzen joango da. Etengabe irabiatuz. Adi egon gara ez itxasteko. Eta orain ontzi hartuko dugu.